Hitzetatik ekintzetara jaiozan helburu oso zehatz batekin, ez? Nola sortu harreman berriak, ez? Elkarte, erakunde ezberdinen artean, hirugarren sektoreko ekosozialeko elkarte eta herritarren artean, ez? Eta horrekiko ikustezan, igual zegoela toki bat, gauzak beste toki batetik egiteko, beste modu batera esperimentatzeko, ez? Guztiz beharrezkoa da betiko moldetatik irten eta eragile ezberdinakin proiektu hauek burutzia, beste aliantza berri batzuk eraiki eta klik hauek sortzeko, normalean akaso gure geruzo hurbilenean ez dauden erakunde hauekin. Garapen jasangarriko helburutako bat aukeratuta, elkar sorkuntza batetikan prozesu bat bizitu eta gero ekintza batzuk sortzea denak elkarrekin. Gehiegi pentsatu gabe eta pixkat komenta bierta, etortze horrek egiten du balantzan egotea elkarte guztiak ekarri dezaketen ideia ezberdinak. Gu Dab Dantza konpainiatik bai daukagula ohitura sare bat sortuz lan egiten eta gehien bat horrela egiten dugu lana, ze azkenean nolabait elikatzen da oso alderdi desberdinetatik, eta horrek azkenen egiten du proiektua askoz osotasun handiago bat edukitzea. Kolaborazioan aritzea, bakoitza bere aldetik nekez iritsiko ginateken lekuetara elkarrekin iristen saiatzea da, ez? Jakintza, trukatze hori sortzen da kolaborazio prozesu batean. Baita adimen kolektiboari lekua edo espazioa ematen zaio, ez? Eta konfiantzazko harremanak eta sareak ere sartzen dira. Elkarrekin ekintza batea pasatze hortan, ulertzen da momentu puntual baten aktibazio bat sortzen denean pertsona baten, ez? Kausa batek mugitzen zaitunen, sortzen dela, ez? Mugimendu hori edo kasu honetan herritarraren aktibazio hori, ez? Testu inguruan gertatzen dena arakatu behar da eta klikak edo esperientzak hortik sortu. Klikak erakargarriak eta errezak izan behar dira barneratzeko. Pertsonak aktibatu ahal izateko, pertsona horiek dauden espazioetara jotzia, bertan egotia eta banako horien beharrak entzutia, pixka eta aktibazio hori nondikan jo dezakegun ikusteko. Nik uste gaia beak ja animatzen zaitula parte hartzera eta saiatuko geana da hitzetan lantzen egean guzti hori, ekintza atraktibo batzuk sortzen eta ahalik eta jende gehien erakartzen. Bai egea probatzen, azkenen 3. urtez jartzen da martxan hitzetatik ekintzetara, baina bai egea hor, esperimentu hori edo egiten ez, ea modu hontara, zein dan sortzen den inpaktua edo komunitate hori ez, aktibazio izaera bat eduki dezagun herritarrok ez.